Gora, arratsalde on denoi eta ongi etorri Naziointza taldeak antolatzen duen hitzaldi ziklo honetara eta hitzaldi ziklo honen lehenengo hitzaldira. Naziointza taldean uste osoa dugu euskara dela gure nazioaren ardatza. Nazio egiten gaituen funtsezko elementua. Espainolengandik eta frantsesengandik bereizten gaituena. Egunen batean euskara galduko bagenu, Euskal Herria, Kantabria edo Murtzia bezalako lurralde espainola izango litzateke guztiz asimilatuta. Horregatik, guk maiz esaten dugu, hizkuntza dela herri zapalduek eskura duten tresnarik onena haien asimilazioa saihesteko. Euskara dugu ardatz eta kezka iturria, beraz, eta euskararen gaurko egoerak kezkatzen gaitu. Asko dira euskalgintzaren barruko ahotsek larrialdi linguistiko batez hitz egiten diguten. Gure hizkuntza zalantzarik gabe inflexio puntu batean dago eta azken hamarkadetan irabazi duguna galtzeko arriskuan dugu hizkuntza politiketan taxuzko aldaketak egiten ez baldin badira. Euskara bide gurutzean izeneko hitzaldi ziklo hau antolatu dugu, gure hizkuntzaren egoera, erronkak, aukerak eta mehatxuak ezagutzeko hainbat adituren eskutik. 4 hitzaldietan eta mainguru batean, eskaner bat egin nahi diogu gure hizkuntzari bere osasun aztertzeko, eta osasun hori hobetzeko proposamen batzuk ere entzungo ditugu. Hilero, hitzaldi bat izango dugu, gaur hasita eta maiatzaren 12an bukatuz. Nahiko genuke hitzaldi zikloa bukatzean, euskaltzaleok informazio eta tresna gehiago izatea, gure hizkuntzaren erronkak ezagutzeko eta bere auguneak gainditzeko proposamenak ere entzutea. Eta zikloa irekitzeko Jon Sarasua Mondragon Unibertsitateko irakaslea gonbidatu dugu. Berak euskararen biziberritze prozesuaz dihardu azken urteotan, euskaltzaindiaren euskararen gogoetaguneak egitasmoaren barruan. Jonen aurkezpen laburra egingo dizuet. Jon Sarasua Aretxabaldarrak kazetaritza eta soziologia ikasi zituen Euskal Herriko Unibertsitatean eta kazetaritzan doktoratu zen 1986an. Gaur egun, Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko irakaslea da. Euskalgintzan aritu da gaztetatik. Bertsolaritzan lehen eta euskararen inguruko hausnarketan geroago. Garabide elkarteko kidea da eta euskaltzaindiaren euskaltzain urgazlea. Euskararen aholku batzordeko kidea da 2014tik eta 2022an berak sustatzen duen Garabide elkarteak Gipuzkoako Foru Aldundiak ematen duen Antona Badia saria jaso zuen. Azken urteotan euskararen biziberritze prozesuari buruz lan mardula egiten ari da eta estrategia berria bilatuz gure hizkuntzak globalizazioaren aroan dituen erronka handiei aurre egiteko. Gaurko hitzaldian lan horren nondik norako nagusiak ezagutzeko aukera izango dugu. Eskerrik asko Jon gaur gurekin egoteagatik eta zurea da hitza. Ederki, arratsalde on guztioi, eskerrik asko Josu eta eskerrik asko Naziogintzari gonbidapen honetatik eta hitzaldi baino gehiago zikloa antolatzeagatik, danontzat hain garrantzitsua den gai batean. Nik nire angelutik begiratuko diot honi, nik saiatzen naiz bakit gai honen oso barruan nagoela, ia gaztetxotatik edo gaztetatik etengabe egon garelako gai honen inguruko militantzian, eta ia urte asko dira, beraz oso barruan zaude eta erakunde askotan hartzen duzu parte eta hartu duzu eta hartzen dut, ez da.
Baina aldi berean, saiatzen naiz distantzia batetik ere begiratzen eta hor dauden interesak ikusten eta atzerritik ere nola begiratzen den ikusten, atzo bertan iritsi nintzen beste herrialde batetik, han ere hizkuntza bizi berritzeko lanetan, eta ez dakit zerbait ekartzen duen, ez? Urrutitik begiratzen saiatzeak ere, baina uste dut batzuetan laguntzen duela, ez da? Hemen euskaldunok oroak oso beroak garelako, eta berotasun hori eskotan jartzen dugulako ez bakarrik gure herriaren honean, baizik eta gure angeluaren eta gure partiduaren eta gure taldearen eta oso defendatzailea garela, ez da? Eta iruditzen zaila egiten zaigula urrutiragotik begiratzea panorama zabalagoa, ez? Eta iruditzen Josuren sarrera oso egokia izan dela, baina zerbaitetik hasteko puntualizazio txiki bat egin, ez? Esan du, esaten da, euskara larrialdi batean dagoela eta lortu duguna beheraka hasi litekeela hizkuntza politiketan aldaketa sakonik ez bada. Ez hizkuntza politiketan bakarrik. Ez da, hizkuntza politika kontua bakarrik, ez da? Hizkuntza politikekin batera komunitate estrategiak ere badaude, ez hizkuntza politikak ematen du, agintariek egin behar dituzela, hau da, instituzio publikoek eta horien antzean alderdiak egoten diren, orduan ematen du ez, aldatzen direnean alderdiak eta agintariak eta horiek politika egokiak egiten dituztenean, hau konponduko dugu. Ez dut uste puntu hortan gaudenik, hori ere bai, jakina ez da? Baina egiten entzuten da hori, nolabait euskararen inguruko erakunde eta enpresetatik. Ez gu ondo ari gara, baina eske politikak daude gaizki. Igual aldatu behar duguna hemen, gauza askoz gehiago ere bada, ez da. Orduan, hortik pixkat, ez da, politikak batetik eta komunitate estrategiak bestetik, ez da. Ni pixkat, labur egingo nuke olako ibilbide bat, bereziki azken 3 urtetan egiten ari garen lan baten aurkezpena harturik hartatz, ez da? Zertan aritu gara. Orain dela, lehenagotik zetorren gure kezka, ez da? Ja, uste badira 10 bat urte, ez da? Nolabait ikusten hasi ginela, hau ez doa, hau honek laizter joko dut ope, ez gara ari erantzuten euskarak behar dituen desafioi behar bezala, eta berpentsatu egin behar dugu euskararen estrategiak, ez? Baina gauza bada, ibili zaitezke beste 20 urte, esanez berpentsatu behar ditugu, eta orain ere eritu gaitezke esaten berpizkunde bat behar dugu, eta beste batek esango du, larrialdean gaude. Baina zer egin, ez da? Zer da denetan hemen egin behar dena? Zein dira estrategia beharri horiek? Eta, jauen da urte batzuk, esan genuen, helduen behar digu honi, eta, nork eta nondik heldu, ez da? Beste inguru batzutatik hasi ginen, jende bat, soziolinguistiatikan gabiltzamak, eta nolabait alderdi jakinetan sartuta ez gaudenak, eta nolabait behar da distantzia pixkatekin gauzei begiratu ginezaiokenak, eta hasi ginen biltzen. Eta, aldaketa batzun ostean, azkenean ikusi genuen, ikusi zen Euskaltzaindia izan zitekeela altzo edo gune egoki xamar bat horrelako gogoeta batzuk egiteko arrazoi bategatik, ez da? Euskaltzaindia, 100 urteko erakunde bat delako, lurralde guztietan dagoelako, azken 50 urteetan izan ditugun gora bera politiko handi horietan, igari egiten jakin behar izan duelako, ez beti ondo, nire ustez, baina igari egiten jakin behar izan duelako, alderdi politiko guztiekin elkarrizketatzen delako, Euskaltzaindiak harremana du SOErekin, eta harremana du UPNerekin, eta harremana du iparraldeko alderdiekin, alderdi abertzalekin, izan zitekelako. Nolabait esan da, nolabaiteko sinesgarritasun eukiezaken gune bat. Eta hor, pixkat, hasi ginen talde bat sortzen, pentsatzeko zein izan liteken metodologia euskararen etorkizuneko bizioa pentsatzeko. Nola ikusten dugu euskara hemendik 25-30 urtera. Hortaz ez baiginen ari hitz egiten. Eta bizioa dalako
segurazko edozein norabide estrategia pentsatzerakoan lehen bizi egin behar den ariketa, estrategiak baino den dago bizioak esaten dizu. Hemendik 20-25 urtera nun egon nahiko genuke eta nun egon gaitezkela uste dugu. Ez bakarrik egon nahiko genuke, nik badakit nun egon nahiko nuke, eta badakit imposiblea dela ere. Beraz, bizioak nahaztu behar dugu nik nahiko nukena eta posible dela uste dudana eta gauza askoren konvergentziarekin dator bizioa. Eta, lan hori eraiki nahian hasi ginen metodologia batekin, gure ustez arlo-zarlo Euskal Herrian, arlo jakinetan gehienaz egiten pertsonak konsultatuz, kontraste talde bat sortu genuen sensibilitate politiko eta kultural desberdineko jendearekin, Nafarroako eta Iparraldeko eta EAeko jende desberdinarekin, eta hasi ginen nolabait ponentziak eskatzen. Niri tokatu zitzaidan erdiguneko ponentzia egitea, bizio orokorra, hemendik 25-30 urtera non egon gaitezken eta zen izan daitezken estrategia nagusiak edo, eta hori labur azalduko dizuet gaur, labur benetan, ze ez YouTube badago bideo bat, hau azaltzen duena pixkat lasaixiago eta 2 ordu, justu 2 ordu, eta 20 minutu irauten ditu bideoak, orduan hemen zaila da laburtzea, baina horren laburpen bat ekarriko dut, eta gero beste kolore batzuk ere emango ditut, zer behar da horreiti bideoa ikusi izango dut, esango du, hortarako ez nahiz itzaldira etorri, ez da. Euskararen etorkizun ikuspegia izen dugu ponentzi horrek eta bideo horrek. Eta nolabait hasten gara iragan egitura batekin, nondik gatoz. Eta hau, galdera interesgarria da, ez da. Danoak ego, Euskara aspalditik etorrela eta bar, baina Euskara aspalditik etortzeaz gain Euskararen eragiletza ere aspalditik dator. Zer da Euskararen eragiletza? Hau da, kontzienteki Euskarari eta bere inguruko kulturari, bere komunitateari eragitea, bizi dadin eta aukera gehiago ukidezan, ez? Ia 5 urte idatzi zuen jadanik Etxepareak Euskara jalgiati plazara, Euskara abil mundu guzira, Euskara jalgiati dantzara. Ia 5 urte esan da dago, eta hori Euskararen eragiltza kontziente bat da. Eta gure, hortan ari gara. Horren azken aurreko kolpea izan zen Euskal Pizkundea, 19. mende bukaerati datorre eta 20. mende hasierako Euskal Pizkundea, nolabait Euskaldun, fededun, belaunaldi horrek egindako ametsa, Euskara garatzeko, nazio bat izateko, nolabait, gerrak estali zuen, alegin guzti hori, ez da, Euskal Pizkundea. Eta orain bizi izan duguna eta bizitzen ari garena, nolabait zikloaren, neke garai batean daukaguna da, azken 60 urteko, zikloa, ez da, lehen aipatutako Euskararen pizkunde hartatik hartzen du indarra, eta haren ideiaen multzo bat ere handi dator, ikastolen ideia etzen orain sortu, orduan sortu zen, lehen Euskal Pizkunde hartan, ikastolena bezala, beste gauza askorena, ez da. Baina nolabait haren txingarretatik sortzen da, borain ezautu dugun zikloa, ez da, Euskararen bizi berritze garaikidea deitu dezaioko eguna. Euskara Batuarekin, Euskara Batua, ikastola, gau eskolak, eta orain ezagutzen dugun guztiarekin, ez da. Zer aldatzen da, zergatik munduan leku askotan galdetzen digute, hau, ez da, horixe da guk nahiko genukeena, ez da, orain txenator maien lurraldetik, maiabetik, ez da. Eta galdetzen dute, zein izan ziren klabeak, orain dela 60 urte Euskara Batua ikastolak eta guzti hori arrakastaz bultzatzeko. Ez zer gertatu zen han, hemen guk ezin duguna, ez? Eta hor egun mundu guztian gertatzen ari da, dramatikoa. Munduak zer gertatzen ari den hizkuntzekin, dramatikoa da, eta inork ez daki zer egin. Inork ez daki nola eutxi, ez da, galtzen, eugain beran dauden maiak, itxuak, atxiket, amazi, kurdu, guzti horien aurrean, ez dago errezetarik, ez? Eta asko ona ere begiratzen dute, hemen ez dauzkagu erantzun guztiak noski. Baina galdera nagusiteko bat hori da, zer gertatu zen herria esnatzeko? Eta faktore asko dira, eta noski aurreko zikloaren txingarra hor zeuden, eta asko zekien jende asko zegoen. Asko egia da jende batek Euskara Batua proposatu zuela, baina han zegoen Metxelena. Hori nola egin zekiena.
eta bar, ez. Beti esaten dut, ez da, sotanakin jantzita zeuden eta frakabakeroekin jantzita zeudenen arteko topo elkar ulertzeatik datorrela, ez da, ziklo, ez da, ikastola sortzea eta euskara batua eta gauza asko, ez da, bi belaunaldiren arteko elkarlanetik, bestean beste. Eta gero baita ere kontzientzia hartze batetik, ez da, gila da kontzientzia hartze horretan faktore asko izan zirela, Eliza adibidez, Elizak herri gaztedi eta eta gazteak formatzeko zeuzkan sistemak, ez, jendea kontzientzia hartzeko garrantzitsua izan zen, gero baita 60. hamarkadan gaude eta hor deskolonizazio garaiak dira eta Kuba, gauza asko mazten dira, ez gara sartuko, baina izan zen horako esnatze bat, ez. Eta esnatze hortan hasi zen ametsa ja forma hartzen, ja ez da bakarrik diskurso etzan bakarrik jode gure hizkuntza ze zaharra den da ze polita den, etzen bakarrik zapaldu egin gaituzte, ez da nahikoa pentsatzearekin zapaldu egin gaituzte eta gure hizkuntza oso importantea dela, ez bada kontakizun berri bat sortzen, eta kontakizun berria da, ez. Gure hizkuntza zaharrau berria ere izango da, berrituko dugu eta irudikatzen ditugu gure seme-alabak ingeniero izaten euskeraz, eta abokatu izaten euskeraz. Eta etorriko dena euskeraz etorriko da, eta ez badator geuk ekarriko dugu. Hori da aldatu zera, diskurtso hori, ez? Euskarari etorkizun moderno bat irudikatzea eta horretara goaz esatea, ez da. Eta gero, jakina, euskara lotu zen, ez? Pixkat hemen ikuspuntu linguistikotik begiratuko du, baina jakina ikuspuntu linguistiko horrekin hori zegoen, ikuspuntu politiko zabalago baten, eta emantzipazio gogo zabalago baten barruan, eta nolabait euskara bazen, baita ere herri justuago baten, herri libreago baten, eta mundu hobeago baten hizkuntza, ez da, horren garraiolaria. Bueno, guzti horrek, kontakizun edo zera sentimendu eta ideia multzo guzti horrek ekarri zuen orain daukaguna, eta zer da daukaguna? Munduko hizkuntzaren biziberritze esperientzia bikainetako bat. Zoritxarrez bikain gutxietako bat. Munduan oso herri gutxi dira azken 100 urtetan. Hizkuntza bat galtzen egotetik nolabaiteko buelta eman diona, funtzio importante batzuetan behintzat, kontatu litezke oso behaz gutxirekin, eta horietako bat geurea da. Uste dut, ulertu behar dugula egin dugunaren egitura, baita ere ulertzeko nun gauden, zer momentutan, gauden zer gertatzen ari zegun eta etorkizuneko estrategiak ikusteko, ez da. Guk marraztu izan dugu, batez ere atzerritarrei esplikatzeko, baina gero gure buruen berentzat ere asko balio dula iruditzen zait, zuhaitz baten forman, hau, esango zu ezarten, baina hori zuhaitz baten enborra da, ez da. Eta, klaro, esaten badugu, prestatuko diogu etorkizun bat euskarari eta gure seme-alabak izango dira abokatuako dana dalakoa, baina euskaraz egingo dute, euskaraz entzungo dute irrati eta bat, hortarako estrategia multzo sorta bat prestatu zuen poliki-poliki gure aurreko belaunaldiak eta gureak, ez da. Eta da, hasteko korpusa, hortarako beharko dugu hizkuntza korpusa, hau da, gramatikak, terminologiak, hizkuntza modernizatzea eta estandartzea, eta hor, egundoko lana eginda, eta egiten jarraitzen da oraindik. Bestetik jakina hezkuntza, hemen dago nik uste, igual intuiziorik genialena ez ikastolen sorrera. Ikastolen sorrera harrigarria da. Nola, garai hartan, hain garbi eukizuten, ez zutela sortu behar eskola elebidun bat, edo ez. Zuzenean, hasi bertzela, euskal hezkuntza batetik, ez da? Legeekin edo legerik gabe, ez da? Eta nik uste hori izan zela, intuizio eta ekintza nagusitako bat, ez. Gero, horrek gero ekarri duen dena, noski eskola publikoarekin, eta eskola kontzertatuekin, eta unibertsitatea, eta mila gauza, ez da. Bestetik helduen euskalduntzea, bai, esan beharrik, gau eskoletatik hasita eta bar, kulturgintzak izan zuen garrantzia, bai, kulturgintzak ez doko amai guztak izan, labaigeri handik hasita dauko zeraraino, ez da, bertsogintza eta literatura eta bar, edabide gintza, bai, berehala ikusi zen, edabideetan ez bagaude ez gara importanteak izarte honetan,
aisialdi antolatua edo hezkuntza ez formala, udalekuak eta bar, administrazioaren euskalduntzea etorri egindako lana, lan eremua gehiago daude, hau gero gehiago garatuta daukagu, orain teknologien arloa ere oso garrantzitsua da, gehiago dira, baina 8 hauekin ulerliteke gutxi gora bera zertan aritu garen, ezta? Baina, galdera nagusia da, guzti honetarako energia nondik sortu da, nork bultzatu du hau dena, ezta? Eta ikusten ditugu, baina hiru sustrai funtsezko ez bat gizarte aktibazioa, hau funtsezko izan da. Hau ez dute nagusiki edo bakarrik gutxiago hasieran gobernuek egin, bai? Baizik eta gizarteak sortu dituen elkarte asko izan dira, gau eskolak eta ikastolak eta gero kultura elkarteak eta gauza asko bultzatu dituztenak, ezta? Beste aldean erakunde aktibazioa, hau da, gobernuak, bai? Eusko Jaurlaritzatik hasi eta udaletaraino, eta erdian jarri duana kontakizuna, ez? Kontakizuna, narratiba, diskurtsoa, honetara izan dugun motivazio multzoa lehen esan duan ordena, ezta? Baliotsua gure hizkuntza, bat, 2 zapaldu egin gaituzte, 3 baina etorkizuna izango dugu eta euskara herri justuago baten garraioa, ezta? Lau elementu horiek izan dira gure kontakizun nagusia. Garrantzitsua dela esaten dut, orain ikusi behar dugulako eta zertan gaude orain, aldu indarrik orduko kontakizunak eta barta, ezta? Labur bakarrik esaten dugu gure egitura ikusteko frankismo garaia, hau da, frankismo garaiko arbolaren zatia. Zer ikusten dugu hemen? Diru publikoa egon aurretik, diru publikoa honetarako egon aurretik, orain danokari bai gara, diru publikoari begira, eta gobernuei begira. Baina diru publikoa egon aurretik zuhaitzaren egitura hau egin zen. Ikusten duzuen moduan, korpusaren oinarria jarri ziren, frankismoan, hezkuntzaren oinarria jarri ziren, frankismoak, kastolak sortu, helduen euskalduntzaren oinarria jarri ziren, kulturgintza abiatu zen, hedabideak abiatu ziren, udalekuak eta barra abiatu ziren, guzti hori ze sustraiekin egin zen, gizarte aktibazioarekin eta kontakizun indartsuetekin. Eta gero, instituzioak, nolabait instituzio propioak sortzen direnean, propio komila artean, ahaztu estatuen baitako instituzioa diela, baina nolabait esan da, ez udalak eta bat zertzen direnean, baina badago paper banaketa bat, gobernuek, erakunde publikoek egiten dutenaren, eta gizarte zibiletik antolatutako erakundeek egiten dutenaren artean, eta momentu honetan, nolabait euskalgintza daukagu horrela banatuta, ezta? Indar publikoek duten euskalgintza publikoa, bai, eskola publikoa, unibertsitate publikoa, irrati telebista publikoa, ETV guzti hori. Eta beste aldean berriz, gizarte zibiletik eraikita dauzkagun euskararen aldeko enpresak, azpiegiturak, bai korpusean eta pixkat hori da, eta hori dena bultzatzen, koordinatzen, dituztatzen, hizkuntza politika publikoak. Hori da pixkat euskalgintzaren mapa bat, ez? Goazen bigarren zatira, ez da? Nola gaude. Hau da, zer egin dugun eta zein izan den egitura baina arte, ez da? Baina nola gaude horretan, Josuk eman duen titular, ez da? Momentu kezkagarri batean gaude. Eta momentu behintzat delikatu batean gaude, ez da? Egia da gero, zaindu behar ditugula baita ere gure diskurtsoa, ez? Oso erresa da, esatea larrialdian gaude, baina zaindu behar ditugu hori nork eta nola entzuten den, ez da? Besteak beste, ondoratzen ari den itxasontzi batera, inorreztelako apuntatzen. Orduan, kontu zibili behar dugu gure gizarteari esatearekin hau ondoratzen ari da, eta hau atzera doa, ez? Orduan, uste matizatu beharko genukela, ez da? Baina, oroar, sektore euskaltzaleo, baditugu kezkatuta egoteko motiboak, eta betzat momentua delikatua dela eta krisi batean gaudela, esan behar da, ez da? Baita ere gauza hon askorekin, nik uste ez dela ere, ez da egokia alde honak iskutatzea, hemen ematen du nola gauden esaten dugun bakoitzak
justifikatu behar duela bere posizio politikoa, eta jakin, orduan baldin bazaudea, gobernutik egon diren, kanpo egon diren alderdietan, azpimarratu behar duzu, ze gaizki egin diren gauzak, ez? Baina baldin bazaude, gobernuan egon den alderdien simpatizante, orduan azpimarratu nahi duzu, gauza asko egin dira ondo, orduan. Ematen du ja ez gaela gehi ere pentsatzeko gure posizio politikoetatik kanpo, ez da. Eta, egin behar da gara nahi dut zait. Gauza asko eta asko eta asko egin dira ondo, bai gizarte zibiletik eta bai gobernutik. Eta hori ere esan behar da. Eta munduan, gauza askotan eredu ere bagara. Eta indargune batzuk ere baditu euskararen ezagutzak nabarmen gora egin du azken hamarkadetan. Jende gehiago daki orain euskara. Euskara ondo idazteko gai zenbat ziren orain dela 50 urte, zenbat ginen orain dela 40 urte, zenbat dira gaur egun, hazkuntza esponentziala da. Eta beste gauza batzutan, oro argustu dut baita ere euskararen aldeko jarrera behintzat, lurraldeko gune importante batzuetan ere indargune bat ere. Oroar ez dago jendea euskararen kontra esan zagun, askoz gehiago egon zitezken. Eta euskararen kontrako piztia oraindik ere askoz gehiago esnatu liteke. Ez gaitezen inozoak izan, orduan jakin dezagun hori ere hor dagoela, beraz, hori ere hartu liteke indargune relatibotzat. Gero beste indargune bat da, nolabait Iñaki Urrabaso esaten duena. Euskalduna oroar bere hizkuntzarekin leiala dela. Ñabardura, baina dauden kondizioetarako jendeak bere hizkuntzari eutsi ere egiten diola. Eta gero, badagoela gizartalde bat teknikoki ondo prestatua hizkuntza dinamizatzeko. Daki daukagu jende pile bat euskara enpresak nola euskaldundu dakiena, eta gauza asko egiten dakiena. Indargune asko ere baditu. Zer gertatu da, oso labur esateko, hartuko dut mende osoa, 21. mende osoa. 21. mende osoan gertatu zaigu, orain gertatu zaiguna batetik. Dauzkagula ezintasun estruktural batzuk euskararenak, estrukturalak direnak. Euskararenak ez, gure egoera politikoarenak, ez da. Eta dira bat, ez daukagu estatu bat, erabateko hizkuntza politika bere gain bat egiteko, bi, horri lotuta lurralde zatikatua daukagu, eta etengabe gauza pentsatu behar dira EAetik, Nafarroatik eta iparraldetik, baina, eta hirugarrena, demolinguistika, hau da, demografia linguistikoa, populazioa, zenbat garen euskaraz dakigunak, eta gainera populazioa nola ari den aldatzen, eta migrazioarekin eta populazio zerak, eta orduan, demolinguistika daukagun zaikasun strukturala eta izango duguna. Orduan, hori da nolabait zapaltzen dugun egitura, ez da. Eta horren gainean, etorri diren zaitasun berriak 21. mendean bereziki 3 izan dira, ez da. Bata, gizarte aldaketa, gizarte motaren aldaketa, gizarte hiperkapitalista batera goaz, gero eta hiperkapitalistagoa zentzuntan ez da gero eta individualistagoa, gero eta nolabait lotura komunitario ahulduagoak, konpromisoaren zentzua bai baina beharra da beste modalidade batzutan. Oroar, esan ezagun, konpromiso sendoak baino gehiago zapping, hori bultzatzen duen, gizarte molde batera bultzatzen gaituela hiperkapitalismoak, eta hori oroar, ez datorrela erabat bat, asmatu beharko dugu hori ere, baina zentu ez datorrela erabat bat, oraindik konpromiso sendoa, alegina, militantzia eta eskatzen dituen horrelako prozesu hori. Batetik beraz, gizarte aldaketa oso labur esan dut, askoz konplexioagoa da, jakina gizarte aldaketak adarri gehiago ditu. Bigarren, teknologia aldaketa. Hau ere pixkat gizarte aldaketan lotzen da, baina teknologia aldaketak ekarri du fragmentatu egin dela konsumoa. Ja jendea ez dagoela etxean ere telebista bati begira, baizik eta bakoitza bere pantailei begira, orduan ja Euskal Telebistak eskaintzen duela izango da, baina dauzkatu beste 1000 aukera edo 100 aukera ez da, eta beharra da hobeak. Zaildu egin dira, zenbait prozesu, zaildu egin dira. Teknologiak dakarrelako kontsumoa fragmentatzea eta kontsumoa fragmentatzeak gizartea ere fragmentatzen dizu dago.
edo familiaren momentuko egotea ere fragmentatzen da. Eta gero hirugarrenik migrazio prozesua, ez da? Honetan, bat uste da ausartak izan direla, UEMakoak, miren dakarkizue ziklo honetara, ausartak izan direla, enkargatu diotelako ziadeko hori, esate, hemendik 11 urtera, ez da oso urrun, 11 urtera, oraingo nolabait migrazio fluxuek eta oraingo populazio dinamika jarraituta, zer espero dezakegun da horrek euskarari nola zein inpaktu egingo dion ikertu, aztertu ezazu ez. Aztertu da, eta hor daude emaitzak. Uste nirenek segurazko gehiago landuko dituela, ez da? Baina hor ere gai botoa dago, ez da? Eta pentsatu beharko da hori ere nola heldu, gaia komplexua da, bakit maien buru bat dugula espezifikoki horretaz orduan deseniz. Hemen gehiago luzatuko, ez da? Baina gehiago ere, gauza betaz hitz egiteko ere, bildurra dagoela, eta beraz ezagaitzen da seinaletza eta orduan zuz horra, hitz egiteko askatasuna ere galdu dugu, hori beste faktore txiki bat, baina gauden egoeran, hasi behar dugu, zintzoki eta lasaiki hitz egiten pentsatzen dugun hori, ez da. Beraz, baditugu faktore berri multzo batzuk, berriak eta beste batzuk zarrak, eta ikusten dugu indikadore batzuk kezkagarriak direla. Erabileraren gorakera estankatu egin zaigula, eta pixka berak hasi ere bai, leku batzutan, arnasguneak gero eta ahulduago ditugula, eta gero eta kontzientzia handiago hartzen ari gara arnasguneen garrantzia, baina hori gero etorriko da estrategia, baina orain ari gara pixkat egoera, arnasguneen ahultzea, erabileraren kurbaren estankatzea, utxinez esan dezagun. Eta gero, telebistaren audientzia bezalako datuak, eta badaude, uste dut danok arnasten ditugun badatu kezkagarri asko. Gero, diagnostiko honetan, beste zerbait kezkagarria esateko baita ere esango nuke, euskararen eragiletzaz hitz egiten hasi naiz, ez da? Euskararen eragile, guzti honen, prozesu honen eragile zeintzuk gara. Eta eragiletza nola daukagu. Eta, hor ere, nik baditut kezkak. Ez da, izaute gauden betikoan, ez? 80. hamarkadako eskema. Bai, gobernua versus euskararen erakunde sozial da enpresak, eta nik uste dut egoera neko blokeatuta dagoela, eta gero baita ikusten dut interesak, nik uste dut zintzoak izan behar dugula, eta zintzoak izatea da baita ere interesei buruz hitz egitea. Eta aztertzea gure gizartea eta gure erakundeak geronenak ere interesen ikuspegitik. Bai, egia da, baditugula ametsak eta nahiak eta proposamenak, baina ze interes ditugu, ze interes sare dago baita ere. Gobernuetan, alderdietan, euskalgintzako enpresetan, euskalgintzako erakundeetan, eta karo, hor ikusten da baita ere, astindu bat falta dela. Eta astindu bat falta duen bakarra ez direla alderdi politikoak, astindua falta duten bakarrak ez direla gobernua, diputazioa eta udalak. Astindua behar dutela baita ere euskalgintzako enpresak, euskalgintzako erakunde sozialak, eta baita ere euskalgintzako nolabait jakintzaren inguruko erakundeak, unibertsitateak, eta barrezta. Hor badagoela joera bat baita ere zenbait sektore, enpresak eta bar sentitzeko haiek direla euskararen zilborra. Eta zilborkeria dosi handixamar bat badugu euskalgintzan. Eta, uste garaia da baita ere ikusteko euskarak zilbor asko ditu, euskarak zera asko ditu, euskalgintza bera ere ez da batzuek ardezaketen hitz bat, euskalgintza baldin bada euskara eta euskararen komunitatea egitea, badago euskalgintza publiko bat, badago euskalgintza euskararen enpresek egiten dute euskalgintza bat, euskaratik bizi diren eta euskal gauzaetarako profesionalki bizi diren sektore zabal samar batzuk, badira euskarari lotutako mugimendu sozial batzuk, badira euskararen azterketan ari diren
jende bat, hor euskal gintza oso gauza zabala da. Eta iruditzen zain momentua dela denek elkarri entzutekoa, baina, dinamika zentripetoak ere ikusten direla. Orduan, hor zer pentsatua ere badaukagu. Astindu bat eman behar dugula geure eragilitza sistema. Zein da egoerak pixkat alde positiboa ikusi behar badiogu, zein litzateke, batetik kontzientzia hartze berri bat badagoela, ez goazela ondo. Eta kontzientzia hartze hori nik behintzat ikusi dut alderdi politiko garrantzitsuenetan, eta ez da gutxi. Ze gertaziteken alderdi batzuk izatea ez, egin dugun dana begira ze ondo dagoen, nola esaten duzu hau ez da gala ondo. Ez dute hori egin, onartu dute, onartzen dugu, hau ez doa ondo eta estrategik aldatu bat dira. Asko da. Eta, ikusten dugu gutxienez Euskal Herriko 3 alderdi garrantzitsuenen mahai gainean badagoela gaia, eta behintzat estrategiak aldatu beharra eta aurrera egin beharra oso garradu desberdinetan badare ikusten dela, eta bereziki bi alderdi abertzale handienetan, honen kontzientzia nahiko sakona izaten ari dela. Hori alde hona, ez da. Eta baita ere, horrek ekar ditzaken jokoak, ez da, egoera politiko berri baten uste diope sartu ginala borroka armatuaren zikloaren amaieran beste egoera baten bagaude. Ez dakit horren potentzial onak baliatzen ari gara, ia benetan gauzak aldatu diren instituzionalki edo ez. Zentzu baten, ez da, akordio berriak egiterakoan eta geometria berriak asmatzerakoan, baina behintzat aukera potentziala badago, hor, ez? Nolabait akordio politiko berri batzuk sortzeko, baina lehen hasiera esan dudan moduan, nik ez dut ikusten pelota bakarrik alderdi politikoen teilatuan. Ez dut badugula baita Euskararen komunitatearen alde sozialak zer berritu eta zer pentsatu. Gero pixkat lantzen ditugu baita ere ponentzia hortan egiturazko gogoeta batzuk, ez da? Bata da, ezin dugula gizartea jakina ulertu publiko versus pribatu binomioaren logika, horrek ez digu laguntzen gizartea ulertzen, gutxienez hirukoa kontutan hartu behar dugu, ez da? Dagoela, erakunde publikoak, logika administratiboa da eta boterea duena da, boterean dagoen alderdi eta zera, instituzionala izan da. Bestea dago da pribatu lukratiboa, hor logika da lukroa, dirua irabaztean, nik inbertitzen dut zapata dende bat jartzeko askoitien eta helburua, hortik dirua irabaztea da, nik inbertitu duena gehituta jasotzea, logika lukratiboa, logika estatala, publikoa, eta hirugarren multzoa da, nolabait, gizarte antolatuaren logika anitzak. Antolatzen diren gauzak, ez diru kapital bat gehitzearen logikan, eta ez da ere estatu baten politika bat gehitzearen logikan. Baizik beste, gainerako da. Elkar oso ulertzen dugula hori izaten duanean. Euskal gintzaren zati handi bat, hor dago, logika horretan dago, eta hor batetik, ikusi behar dugula 3 botere gune horiek nola kombinatzen diren. Eta bestetik hau, ez da, gauza bat dela gizarte politika eta beste bada komunitate estrategia, ez da. Zer da gizartea eta zer da komunitatea, ez? Gizartea deitzen diogu, eta guzti deitu behar egola, ondo esan dagoela, lurralde bateko mugetan sartzen den jende guztia. Hori da, gure gizartea. Zer da Azpeitiko gizartea, Azpeitin erroldatu den azkena, Azpeitiko gizartea da, hemen gaudela, eta hemen da nintzen dut. Hori da gizartea, ez? Gizarte politikak egitea, danontzako gizarte politikak egitea dagokio, gizarte horren, nolabait horren agintaritza osatzen duen erakundeari. Gizarte politikak egitea dagokio gobernuei, ez? Komunitatea berriz beste gauza bada. Komunitatea da zerbait komuna dutenen multzoa. Eta
soziolinguistikan hizkuntzen dinamikak ez dira ulertzen, ez badugu ulertzen zer den hiztun o ez hiztun, hizkuntza komunitatea. Eta da, kasu honetan euskara nolabait modu gradu ezberdinetan komun duten multzoa. Berdin da, Japonian jaio den da Japonian erroldatuta dagoen, ura ez da euskal gizartea, baina bada euskararen komunitatea. Eta alderantziz, ez da. Baina norbait, euskararen komunitatea ezertarako ere ez dena, baina gure gizartekoa dena. Orduan, ze zentzutan da hau garrantzitsua, hizkuntzaren biziberritzearen logika asko, hizkuntza komunitate estrategiak dira. Ez gizarte osoaren pentsatutako gizarte politikak gobernu batek egin behar duen moduan. Orduan, gure etorkizuna pentsatzeko behar ditugu. Gizarte politikak berritu, eta hori bai, alderdi politikoekin eta gobernuekin ez behar dugu, baina bestetik ikusi behar dugu hiztun komunitate bezala, hizkuntza komunitate bezala, ze antolakuntza ditugun eta ze berritu behar dugun. Adibide batekin jartzeko, frankismoan ikastolak sortzea etzen izan gizarte politika bat. Izan zen, hiztun komunitatearen estrategia. Eta, pentsatu behar dugu, gero, pixkat bereizten ditugu, ezta? Eta lurralde zatikatuan gaudenez, segura asko beharko ditugu 3 lurraldetako gizarte politikak eta hizkuntza komunitatearen estrategia zeharkatzailea, ezta? Honeko oso teorikoa dirudi, baina jetxiko gara, zea konkretutara, ezta? Bueno, hau pixkat fuertea izan liteke, ez nuke hain fuerte, hain negatibo izan nahi, irutzea aldarte positibo, baina aldarte optimista batean kokatzen niri bintzat gustatzen zaiz, nahi eta egoera gogorra izan, ez da? Baina esan nahi nuen, markatu behar dugun helburua, eta gure helburua baldin bada, kasu honetan mintzat, 25-30 urterako bizio bat eraikitzea, ikusi behar dugu, non gauden, zer lur zapaltzen dugun, eta zer amestu dezakegun benetan, hemendik 25-30 urterako. Ezin dugu ameskerietan ibili. Hemendik 25-30 urterako Euskal Herri Euskalduna ez dugu lortuko. Tano daki guri, ez? Hasi egiten hori. Euskal Herri Euskalduna ez dugu lortuko, hemendik 25. Garrantzitsua delako zer jartzen duzun aurrean, estrategiak horren arabera ere zertzeko. Zer da bai lortu dezakegun hemendik 30 urtean. Goazen hori jartzea helburu moduan, eta estrategia egokia martxan jartzea. Zergatik ez dugu lortuko, hemendik 25 urtera, urteak askar pasatzen direla, eta argazki hau ere, argazki pixka fuertea eta negatiboa, baina hau ere badelako egia, ez da, korpusean, adierazkortasun arazo struktural dituelako Euskaldunoaren zati handi. Modu benetan fluido eta adierazkor potente batean hitz egiteko zaintasuna dituztelako, esan ezagun euskaradun gehienek. Hezkuntzan ezagutza euskara ikasteak ez dituelako ematen benetan emaitzak euskaldun osoak sortzen. Euskaldun osoak sortzen, ez garalekoari, oroar, hezkuntzan behintzat masiboki. Helduen euskalduntzean motivazio instrumentala nagusitzen da. Bai, gulertzen dugu motivazio instrumentala, ez? Zergatik ikasten dute euskara, behar dudalako titula, ez da. Kulturgintzan, digitalizazioan fragmentazioak esan da daukagu gure kulturgintza eta inpaktu oroar gauza askotan, lehenen txikiagoa izaten. Erabideetan ere, fragmentazioen minorizatuago egiten adibidez Euskal Telebista. Aixi aldi antolatuan nagusiki ez da euskalduna, administrazioan oraindik ere, gauza batzutan motel, lan ere masiboki erralduna daukagu oraindik ere. Gizarte aktibazioan, euskalgintza oso erakontuta dugu, baina euskararen mugimendu dimentzioa ahulduta daukagu. Eta, garrantzitsuenetakoak, kontakizunean, hau da guzti hau bultzatzen duen irudikapen, diskurso, motivazio multzoan, zer gertatzen nahi zaigu, prozesuaren hasierako kontakizuna indarra agortzen ikusten dugula. Nik uste dut ez dagoela inolare amortizatu da, badugu beste ponentzia bat espezifikoki kontakizunaz, eta hor esaten ditugu kontakizun elementu berri posible batzuk seinalatzen ditugu, baina esan gabe horrek ez du esan nahi orain arte ekarri dituzten kontakizunak bota behar ditugunik, uste dut oraindik ere balio dutela, baina ez lehen duten indarrarekin. Hori behar da demora badago gero galderetan edo aterako da. Orduan,
nolabait, hemendik eta 25 urtera begira, zer proposatuko egin nuke ponentzia honetatik, oro har gizarte politiketarako. Oro har, fiskat, gobernuei, alderdiei eta euskararen eragile nagusiei proposatuko geniekena. Proposatuko genieke ematea 6 pauso arlo eta 4 jauzi arlo. Jauziak pausoa baina handiagoak dira, ez da? Orduan, dimezikoa zen pausoekin. Korpusean pausoak eman behar ditugu, gauza asko berpentsatu behar dira, beste arrastea ez, itanoa bultzatu behar dugun, euskalkiek nola artikulatu behar ditugun batuarekin, eta bat. Kulturgintzan ere badago, estrategiak berritu beharra eta gure resonantzia kutxa hobetu beharra eta hainbat gauza, meskara sartuko detaletan, administrazioak pausoak behar dira. Oiko administrazioa, baina gaina bat dutugu, adibidez, EAetik begiratuta, osasun sistema, ertzantza, hor oraindik badago pausoa badaude emateko. Teknologi inguru digitala garrantzitsua izango da, banoakikoa, adimen artifizialarekin, eta gero eta gehiago zer ahalko den, eta horretan hizkuntza ondo kokatzeak, erroka handiak ditugu, eta izango da beste pauso arlo bat, helduen euskalduntzea ere bai, helduen euskalduntzea garrantzitsua izaten jarraituko du, eta gauza batzutan aldatu ere egin beharko du, bere mekanismoa, beste behar da enpresetan eta lan ere muan, eta gehiago sartu beharko duelako, eta migrazio munduan, eta bar, eta bestetik, etorkinaren harrera linguistikoa ere modu sistematikoagoan antolatu beharko. Kasu honetan, gu Euskalgintzaileako prozesunetan ari gara hemen jarri ditugun 6 arlo hauetako bakoitzean ponentzia bana sortzen. Gure ustez Euskal Herrian hau egiteko gaitasun handiena duten pertsonak hartu eta esan. Zuk irudikatu, hemendik 25 urtera, akordio politikoa dagoela, dirua dagoela, eta dada kontan jartzen garela. Zer egingo genuke, hemendik 25 urtera, onta. Etorkinen arrean guztikoa. Ez? Noai termino horietan pentsatzen jarri ditugu lantaldeak. 6 pauso handi horien ondoren datoz 4 jauzi guretzat, handienak edo estrategikoanak, batetik lan eremua, eta gure ponentzian tesi bat da lehen masiboki hezkuntza euskaldun dugun moduan, orain masiboki lan eremuari heldu behar digula. Hau ere badago baki, politiki egiten dela, pausoka eta bar, baina honek izan behar duela datozen hamarkadetako lan arlo nagusitako bat. Lan eremu profesionala euskalduntzea, dagoeneko aurrak euskaldundu baititugu hori egiteko adina bentzat. Orduan, horregia esan da, ponentzia nire ustez oso ona den ponentzia bat dago. Beste ponentziaren bigarren zatia ziadekok egin zuelako, eta jetxi egin zuelako lurrera, hau ez da euskaltzen ditik egin, hau euskaren aholku batzordetik egin zen, eta badago ponentzia, gutxuera hemendiko 20 urtera, ze adierazle, ze kopuru eta ze mailaketa jarraitu beharko genuken lan eremua eskala handian euskalduntzeko pausoak emateko. Bigarrena, aizi handia antolatua, edo hezkuntza ez arautuaren unibertso guztia. Kirola, futbola, ikusten dugu gazteen nortasun linguistikoan eta gazteen erabileran asko eragin dizakela honek. Eskolatik kanpo gertatzen den guzti hori euskalduntzea, eta gainera tresnak ditugula hori gobernu multzo batek egin dezakela. Beste gauza batzuk zalego dira, hau egin liteke, ez da? Beste, Oain dela, 30 urte norbaitek esan zezake, baina ez daukagu euskaraz dakiten futbol entrenatzailerik Barakaldon, edo Galdakaon. Segurazko gaur esango nuke, ez esan Galdakaon ez dagoela, euskaraz entrenatzako moduko gazterik, ez da. Manditugun pausoak orain maksimizatu egin behar ditugu, ez da. Hirugarren potoloa da, eta da hezkuntza arautua, eta hemen titularra da, orain arte euskal eskola, gauza askotan txapela kentzeko lana egin duela, hori aitortu behar da, urte gutxitan asko eskatu digula hezkuntzari, baina oroar ez duela lortzen hiztun osoak sortzea. Hau da, zer da hiztun oso bat? Hiztun oso bat, ez badugu kontzeptu soziolinguistiko moduan, pixkat kolore gehiago eman da, izango litzateke, bizitzako funtzio garrantzitsu guztietan, hizkuntza horretan ondo jarduteko eta horretarako motivazioa daukan pertsona.
Ez da edozer gauza, Ze, gure hezkuntzatik ez baitira ateratzen euskaraz bizitzako funtzio, nazio funtzio guztietan gaitasun minimo bat ez horretako motivazioz aurrak ez da, gaztea. Orduan, hori nola egin da gure erdigunek galdera, ez nola lor dezakegu horretan pausok ematea. Jakin da baita ere, gero, hizkuntzarekin ere beste arazo mordo bat badukala. Eta azkenik edabidea, ez da. Hemen gure tesia da 80ko hamarkadako eskemarekin gabiltza da. 80ko hamarkadako eskema izan zen egin dezagun euskal telebista potente bat, eta orduan euskaldunak euskaraz ikusiko dute telebista, eta gero, eduki izan baita ere euskal prentsa bat, eta baina, claro, eskema hori interneten sorrerarekin pixkanaka puskatu zen, eta orduan euskal telebistaren lorpena da uneko 2-3 iristea. Orduan, 80ko hamarkadako eskemak estibolio, berpantzatu egin behar da. Hainbat bide daude, guk proposatzen dugun bideetako bat da eskualdeetan nagusitzea. Hau da, sortzea Euskal Herria nolabait estaltzea eskualdeko edabide potentez. Eta hau da, gertuko informazioan Euskara nagusitzea. Izatea, behar da urrineko informazioan milakate dituzu, ez da? Eta aukeratu inbarko duzu, baina Azpeitiko berri ondoen euskaraz izango duzu ondoen, ez da? Eta hori, nolabait Euskal Herri osoa zabaltzeko estrategia bat, gure ustez goiena eredua izatik honena, kooperatiba bat delako, bertan udalek, langileek eta Euskal Elkartek parte hartzen dutena, nazio mailako erakunderik ez daukana gainetik, erabat eskualdea eta eskualdean daukana botere guztia, eta zemaki onak ditu goienak, ez goien askoatik liderra da gure eskualdean. Hau baina askoz eskualdea erdalden nagoa izan da. Baina ez da hori bakarra, berpentsatu beharko dira beste hainbat gauza, adibidez, euskal prentza esaten du, baina hori ere aldatzea dator. Beste orain arte elebidun izan diren agerkariek gaitasun izango dutela laizter euskara dena euskaraz eskaintzeko. Naiz garak laizter euskaraz eskainiko du dena, eta baita ere notiziaz taldeak eta gara orduan euskarazko egunkari bat, gertatu liteke mapa aldatzea, eta gauzak berpentsatu beharra nola egin, ezta? Baina, edabidek behar dute guzti hau zatik zatu, lehen zergatik esan dut adibidez, ez da, eragileen zera, ez da. Ikusi dugulako estrategia berri ausarten aurrean oztopoak, pentsatzen dugula, oztopoak etorriko dira, noski, gobernutik eta alderdietatik, hemen diru asko jarri behar delako, eta ez dutelako dirua jarri nahi. Izan liteke, izan liteke oztopoak etortzea baita ere Euskararen enpresetatik, euren lekua apura mugitu egiten delako. Eta hortik ere ikusten ari gara, desente ez da. Egia da, denekin egin behar dela, baina ikusi behar dela baita ere interesak daudela jokoan, ez da. Interesak daudela jokoan eta eskuzabaltasun handia beharko dugula denok, ez? Estrategia berriak esaten ari garenean, ez gara ari gobernuari behatza begian sartzen baizik haiek esaten, denok beharko ditugula gauzak, berpentsatu ez da. Hemen gogoeta batzu nituen nola gauza batzu aldatzek eskatzen duen estrategia honek, baina ahaztu egingo dut, eta honekin txen bukatuko dut. Hau ere ez dakit, hau igual galderaten ateatzen bada, nahiago dut nik gutxiago hitz egin, isil dut, orain galderetarako tarte ireki, eta galderak ateatzen dira gauza hori buruz, igual matrizeak eta gainerako gauza batzuk azalduko ditut. Orduan, zuen txanda.